Bueno, berezia, azkenan esaten dugun bezala partidu guztiak bere garrantzia dauka, ez? Baina bueno, badakigu ba egoera honetan ba beraiek ere behar dutela puntu horiek, guretzako ere oso garrantzitsuak dira. Eta bueno, niretzako nik uste derbi polit izango dela eta esperantzarekin bueno, zerbait positiboa etxera ekartzea. Bueno, nik uste lehengo urteko mailan ez daudela, ez? Lehengo urtean oso ongi egon ziren bai etxean eta bai kanpoan, baina bereziki etxean, ez? Beren zelaian oso indartsuak izan ziren eta ikusi zen beraien maila. Eta bueno, aurten igual denei bezala gehiago kostatzen ere izaizkio, baina bueno, nik uste ez dutelarik igual arazorik izango egoerari buelta emateko. Baina bueno, gu gurean zentratu behar gara eta esperantzarekin hiru puntuak ekartzeko. Bai, politia, ze gainera badaukat lagunak eta bueno, betiko pertsonak ere dauzkat Osasunan bertan eta bueno, familia nafarra izan da, bueno, partidu berezia betian izan dutelako txikitatik haien kontrako partidak. Bueno, lehenbailehen itxi behar dugu, ez? Ze bueno, badakigu maila honean gaudela, baina bueno, akats txiki horiek asko penalizatzen digute eta bueno, lortu behar dugu ez izatea igual jugada bakoitzean igual bi o hiru akats, ez? Eta bueno, bat izan da etorri da beste laguntza bat taldeko beste laguntza batengan eta bueno, espero dugu bizkanaka iristen joatea. Bueno, azkenean, bueno, benik badakit taldearen zat zer rola dudan, eta bueno, nire azkenean mentalitatea da taldeari laguntzea, ez? Eta badakit alde batean edo bestean baldin bada beti izango nautela edo zertarako, ez? Eta bueno, esperientzia daukat leku guztietan ibiltzea, eta bueno, zait asko axola horrela izatea. Bai, nola ez, gustora nago, familia bai oso ongi dago hemen, pozik, eta bueno, ikusiko dugu, pausuak ematen baditugu. Eta bueno, momentuz, nire burua oraintxe bertan bi hilabete hauetan dago, ze badakigu partidu oso garrantzitsuak ditugula aurretik, eta bueno, asteburu honetan hasten da, eta bueno, mentalitatea hori da.